Zu amets baserritarra izango zea. Atzoko asteroko azokan, Sebastianek errezil sagarrak erosi zizkizun. Gaur Santa Luzi eguneko perin, zure ondoko postun dauzka salgai. Hiru kilo erosi zituenak lehenik, nun dauden ikusia nago niladanik. Barkatu egin dezunak ez dauka izenik, ez dezu bausteko hain tontoa naizenik. Ez altzaizu gustatu hor nere jokoa, kartera diuz bete ta pozez kolkoa. Petralduta etzazu zu jarri mokoa, esan nizun ordaindu eskatutakoa. Ongi ordaindu zidan, egin zidan kasu, baina ikusi eta jarria naiz izu. 3 kilo erosita 4 kilo dauzkazu, lapurra ez ezikan magoa zerazu. Zergatik sortzen dezu hainbat eskandalo, 4. kiloa nundikan auskalo, baina etzazu izan hainbat errezelo, 3 ondo ondaindu ta bat erregalo. Honek utziko nauni ataka estutan, 3 euroan saldua maiaren puntan. Orain ara 5 euron hor nola dadukan, gehiago balio aldute lizason eskutan. Hori etzen dukazun hemen serresanik, alperrikanik ez dut inoiz egin lanik. 3 kilotatik 2 salduak jadanik, ekarri zureak salduko ditut nik. Akordio batera gera iritsiko, arrazoi osoa du ni tonto lapiko. Berak salduko dizkit 1 kilo ta piko, urrengo urtean enaiz etxetik jetxiko. Beraz urrengorako gaurtik egin planak, nik salduko dizkitzut zure sagardanak. Doble kobratuta ere, honra eta famak, ta pozik joaten dira etortzen diranak.